Arratsaldeon eta ongi etorri Txorienera beste egun batez. Errezeta berri bat, kontu ugari, eta Jaion eta biok lanerako prest. Sasoi batean. Bale, orduan Jaione, jarri zu dut egin zuk errezeta. Nekatuta no. Galban alatza zeukeat nik. Baita, oza, biok antzera daude. Sasoi batean behar genuke, baina momentuz galbanakin gaude. Beraz, ea errezeta honen ondoren, hau da estatutakoan, sasoi hortan edo... Baina gertatzen da batzutan, Osa, gu berez gez, sasoitxu daude gaztia gara, baina egun batzuk... Baina ez gara arrizkoak. Hori da. Eta, harriak eskerrak eskaren arrizkoak. Zer estela ezingo genuke jan, gaur inbar duen errazeta indioia raspizun betea pomelo saltzarekin. Errazeta, bueno, kusiko zuen, oso erraza da, Guk indioia raspizuna erabiliko dugu, indioia raspizuna zein den ez dakizunentzako, da azkenean paparrean, ez da, inoiz oiuan behin ikusiko zenuten, paparrian dago, holan barrukaldean, holako zati bat, pusketa finaua aparte doana, indioiarrak ere berdina dauka, eta hori izango zen, zatirik xamurrena. Hala ere, nik hori hemen azaldu dut, inoiz Frantzian ikasi nuen, azpizuna indioiarrana eta oi askoana eta hemen dago. Hanka hemen daukozu iztarra, eta hemen hueko baten, holako haragi zati txiki bat dago. Hori da, goxuena. Hori da, zora riumate, bostak, baina jekin oso duzuk, bizkarra aldean, eta da holako borobiltxo bat, eta zati hori da, delizia. Bueno, zer ingo du, guk indioiarrekin egin aldugu, indioiar paparra erabili aldozue, oi askoarekin egin aldozue, nahi duzuenekin. Xerrak atarako ditugu, zuek zuen errakina eskatu aldia zuen. Xerra hauek ingo dituguna da gero, sukaldeko papele o labeko papelean bildu, osea, parian jarri, hartuko du sartagi bat, eta dan, hamburguesa! Ondo zapaldu eta fin egingo du. Zerekin beteko du hau, lehenengo hemen daukat hegazti mus bat, erolako saltzen duten egiteko pate bat, ero mus bat, hegazti mus bat. Eta birrinduko ditugu, piku pasa batzuk, aran pasa batzuk, hemen dauzkat, pasak kuski pixkatekin beratzen intxaur batzuk eta kanela pixkat. Birrinduko dugu dana, eta hori erabiliko dugu, mus horren gainean betegarren moduan egiteko. Bilduko dugu, aluminio paperarekin bilduko dugu, eta denak egin da daudenean, pixkat hemen, behar dugulako erretilu bat o zerbait, labean sartu behar duguna, baina sua onartzen diguna. Indukzioa baldin baukazue, badaude batzuk bereziak hortarako. Bestela, sartei bat dana burnizkoa, gero labean sartzeko. Hemen, aluminio paperau berezia dela laberako, gorrituko dugu pixkat, bi aldetatik, eta labera sartuko dugu 3 minutu. Dagoeneko orduan, trinkotuta geratuko da, zilindro forma izango du, aluminio papera kenduko dugu, eta barruan bukatuko. Saltza ingo du, pomelo saltzarekin, ardo txuriarekin, eta hemen kuantro pixka daukat, laren japatxarra. Eta lagungarri moduan emango patata pure berezi bat. Patata pure hau ingo duena patatak egosi normal, eta gero kurri pixka botako dugu, ze kurria oso ondo doa indioiarrakin, eta olio. Birtunduko dugu, horako betiko irabia gaiuakin, ero sardeska batekin, eta ondoan jungo da anakardo batzuk fregituta, eta aguakatea laukitxotan. Ez zer gehiagoz. Eta ezer gutxiago, Osea, badaukagu lana, eta zer kontatu, osagaia gain badauzkago, beraz, lehengo eta behin, beti hemen ordenean, da. Denbora gehien zerrek eramango digu? Patatak egozten, ordu erdi barko dituguna gutxinez. Ordu erdi 35 minutu. Orduan, patata hauek garbia dauzkagula, ura hemen daukat, sartu, eta gatz pixkatekin, egozten jarriko ditugu. Eta, bin bitartean jongo naiz, betegarria egin, bestiak irekitzen, eta kontari. Txorieneko kontuak? Txorieneko kontuak hemen izaten ditugu lehenengo eta behin gure etxean edo gure platoan, baina hemendik kanpora ere ateratzen gara bertan euskal ekoizleen etxetara. Kasu honetan, honetako txango bat bastan aldera egindakoa da, arizkunera, eta bertan ardo zuria ekoizten da. Gezurra badiduri ere, bertan mahatxondoak ikusi eta bapatean pentsatuko genuke, getarian gaude, ez, arizkunen gaude. Eta, han izan nintzen, orain 8 urte edo bideratu zuten halako proiektu hori, ardo zuria ekoiztekoa, eta, mimo handiz, pazientzia handiz, lortu dute produktu ona, gorenekoa eta nortasun handikoa egitea.
Nortzuk diren sortzaile hauek Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxea. Eta gero jarraian ikusiko deu edo gehiago jakin nahi baduzue hauen inguruan itxoin nor, zeren eta baditugu eta eman zuentzako txangoaren irudi batzuk. Hau da, hau. Goi mailako produktuak, eta beti esaten duen, Euskal Herrian 0 kilometroan dena daukagu. Hoxe baiet. Dena? Eta benetan, bertan izan, eta Getarian ez, ala zirudien, Baina, txakolina ez da, ardo zuria. Ez da, baina nortasun hori Zuri jaione, bueno, hombre, ez dakit, nien naiz aditua hortan, orduan niri begiak itxita mango bazen idatean, ez dakit jakingo nuke, baina txakolin zaldea bazara? Ez. Orduan, ezingo zenuke esan, ez? A ber, esan, begiak itxi eta tak, hau, zer da, eta eranda, txakolina. Baina ez horren atzen dago esperientzi falta eta jakinduri falta. Zeren eta mundu hortan pixkanaka, nire kasu mintzat pixkanakako bidea da, orduan hori, oraindik ere ez naiz iritsi horraraino, baina bueno, etorriko da. Nik esate haukat, eta hemen Euskal Herriko txakolin salde, eta egile guztio parkatu, txakolina ardo txuri bada. Netxako ardo txuri bada, osona, baina ardo txuri bezala, ardo txuri, oin hasi naiz, lehen beti beltzalea eta izan naiz, eta onartu behar daukat, oin zuria, gero eta gehiago eraten duela, eta guztu hartzen duela. Sarrerako giza, eta hor badaude, azkenean mito batzuk ez, honekin hau hartu behar da besteakin bestea da. Nik hortan beti izaten da. Beltza gustatzen bazaizu, dena beltzakin. Itxaskia, eta itxaskia nola jango zu erango beltzakin. Beltza gustatzen bazaizu, beltza hartu. Egia da, txuri batekin hobeto eskonduko lukeela eta hori. Baina ni erotzenen aizi. Baina horren atzen azken finen kultura bat dago eta gomendio, ez? Kultura horren aritik gomendio batzu, baina, gomendioik ez die esaten dena, Ave Maria. Ave Maria. Hori da. Ave Maria da, semaforuak horri dagoenean, geldi egon behar dela. Eta berdia dagoenean, aurrera. Jazta. Hori alde batetik, baina, hemen esan duzu txakolina eta ardo zuria, ez, hola bereizteko gai izango teginen itxuraren gati bakarri. Adibidez, zuk, hau, nik horrela emango banizu, jakingo zenuke pomelo edo laranja den? Ireki gabe eta dastatu gabe, horren zukua edan gabe? Bai, azalagatik. Bai. Ezberdina, finagoa da. Osa, laranjana baino, pomeloana finagoa da. Besteak, niretzako, kasualia ez dauko golako laranja bat. Baina laranja bat hartuko bagenuke, zulotxo hauek, hemen daudenak, sakonagoa dira. Osa, eta pomeloan azala bada finagoa. Laranjana baino. Bestela, honek, behintzak koloreagatik eta horrela, zuentzako, izango laranja eder bat. Ze pomeloa bada, pixkata, handixeagoa, ez? Hauek esan hartu ditut, eta, kontzepua, laranja baten tamaino daukate, eta horiska izango zen, baina, olako koloretako laranjak ere badaude. Laranjagoa da. Hori bai, mosten dugunean erditik eta ere ikusiko orduan bai. Eta saborean, zer zanik ez. Hori da, kasu honetan, pomeloa edo pomelondoa jamaikatik dator, jatorriz jamaikarra da, eta gure, edo esan genezake, ezagutzen dugun laranja edo laranja edo naranja horren antzekotasun ugari ditu zuhaitza kasu honetan. Lorea, zuria da, handiagoa hori bai, eta ostoa ere berdintxu, berde ilun, dizdiratxua. Gero, onuren artean ere hemen azpimarratzeko biek vitamina C-a ugari dutela edo superra beratxa diela eta gomendagarri diela guztiz. Hori bai, pomeloari ere beste olako esan genezake... Modan egon zan, argaltze dietetan eta kaloriak erretzen laguntzen dara. Ez jakintasunetik, jende pila bat ekartzen zuela. Ni baino gehiago jakingo zuhortaz. Ez noa horti pixka saiestu nahi nuke bide hori. Bai, egie da, argaltzeko edo horrela pixkat saldu izan dela, edo baditula propietate horiek, baino aldi berean horrekin batera kontraindikazio batzuk ere baditu. Eta gaur kontraindikazioin ingurun edo hitzein nahiko genuke hemen edo azpimarratu nahiko genituzke. Zeintzu dien kontraindikazioik lehenengo eta behin tentsioa jetxi dezakela. Orduan kontuz. Eta beti hemen gakoa zer da neurria. Kasu honetan argaltzeko ere dosi batzuk behar die edo maiztasun batetik hartu, non, tentsio baxukoa baldin bazeate edo bazara, kontu izan, zeren eta jaistera ematen du orduan.
lehenik eta behin zure medikoarekin edo hitzein aditu horrekin. Eta bigarren kontraindikazioa izango litzateke medikamentu batzukin nolako kontrako esan genezake konbinaketa horrek edo kontrako bide bat eman dezakela. Kasu honetan antibiotikoekin, antidepresiboekin edo baita kortikoidekin ere. Eta ze gauza ez, vitamina C hori edo badela edo sustatzen dela defentsak ilotzeko kasu hortan. Bai, eta gaina, nik guri burnia hartzeko. Bai. Burnia hartzeko nik beti pomelo limoizuko C vitamina. Bai, kasu honetan da itxasteko. Baina, medikamentu bat hartzen baldin bagaude kontu izan. Bai, defentsak ilotzen lagunduko digu, baina esandakoa. Neurria eta zuen adituari, medikoari edo farmazialariari komentatu eta esan. Baina, neurria. Vale. Errezeta nola doan? Hemen daukau, betegarrirako erabiliko ditugun, fruitu lehorrak, eta aranpasa, pikupasak, eta dana birrinduta. Kanela, pixka batekin. Ata ditut 3 xerra paparranak, azpizunanak, eta orain. Ai, ama. Bota. Pentsatu behar duzue hau dala, azkenengo lasterketan esprina botazizuna 1 metrota. Zure kasu, noan jarri beste bat. Hortu boste, nik entrenatu diodan guztiarekin hartu, eta Donostiko 15 kilometrotan, ridikul, ez, zaharren artean, amargarran saldu zen. Berdina, hortu. Emango izio golpe batzuk, berdina, sartagi bat ibiltzea, lapiko txiki bat, edo mailu, sukaldeko mailu bat. Bai, aukeran zabala hobeto. Baina emaitza hau izan behar da. Lortu behar dugu olako zerbait fin-fina, eta ero berabiliko du betegarrirako. Eta enjungo naizena, hauekin prozedura berdina izango da. Oin, jarriko dudana da aluminio papera, eta esan nuen moduan, aluminio papera labean erabili behar badugu, alde brillantea kanpora, barrura begira, parkatu, haragiari, bokadilloa ogitartekoak eta biltzeko, oitxura daukagu hau kanpoan usteko, ez, alderantziz da. Hau, barruan. Polita, barruan. Eta hartu, jarriko dugu gure paparra, eta ingo duguna da, ondu, honengo dana, pixat igual moztu inbarko dut, hau, erra gatu zaitan baina, eta ondiek izango da, hau, emitxe, eta gatzez eta piper beltzez pixkat ondu, gatz pixka bat, eta lehenko patea, patea musa da, hau benetan, hau da, holako egazti mus bat, igurtziko dugu pixkat, honek zaporea altzatuko dugu, eta hau bai da, egun berezi baterako jaki bat, eta hau xerra batekin inaldu, txalakin. Ez duzetan indio jarrakin eroain, baina txalakin eroiten badugu bikain izateko zeiko. Oain gainera, jarraien edo belexe hasiko dien hontan enpresa bazkari afarik, kinta berekon bazkari afarik, kintoak, hoi da. Honakoak, hartu ideia hau, baldin eta etxean kozinatu nahi bat duzue, edo baldin eta jatetxeren bat bat duzue, eta zeo zer, berezein nahi bat duzue. Olio txorrota da bat, txiki-txikia. Eta hau, oiniko duna bildu, txoixo bat izango basa moduan, eta esan dako. Eta gero ingo dugu, gorritu orduan oin, utzi da zue, honek egin jungo naiz, eta bitxartean, pomelokin kontu gehiago. Bai, pomelokin zer kontatu gehiago, euskeraz nola deitzen zaigu hemen pomeloa gora eta pomeloa bera gaude, baino arabi sagarra edo pample muza esaten zaio. Arabi sagarran kasun zuaitza edo zuaitz ondoa izango litzateke arabi sagarrondoa. Ez dakiguna da Euskal Herrin badauden pomelondoak edo arabi sagarrondoak, baina mahastiak bai eta nolakoak ikustazue arizkunen nolakoa dauden.
Ana Iriarte, Ongietorriek Arizkunera. eskerrik asko. Bueno, Arizkun baztanen eta bertan ardoa, baztango ardoa. Zenbat aldiz erantzun behar izan du diozu galdera horri, ez? Baztanen ardoa? Haunitzetan, baina bai, 2013az geroztik bada mastia Arizkunen. Masti bat, 2, 3 gehiago, zenbat masti dituzue? 4 partzelatan banatuak 3 hektarea lur. Bueno, joango gara ikustera? Bai, bazen. Ana, nola jaiotzen da Baztango Xurie proiektua? Bueno, Baztango Xurie da buruen aspaldi genuen asmo bat, baina bueno, urtez urte gauzatzen hasi ginena, eta Iñaki eta biok jarri genuen martxa proiektu hau, eta 2013an eman genuen pausua. Buruan lehenagotik genuen, baina bueno, azkenean pausua eman genuen olako krisi garai batean, zirte dozarte egin beharreko garai horietako batean, eta bueno, horrera baki genuen martxan jartzea. Eta orden 2013an hasi ginen lehenbiziko landaketakin. Bai, hor ikusten genuen, hemen ondoan Irulegin mastia dagoela, eta eran genuen, saiatuko gara olako zerbait egiten. Orden, hor hasi ginen ibiltzen, ez, lehenik lurra lortu, ez genuen lurrik, lurra lortu, lurra prestatu, landatu, eta 2013an abiatu genuen proiektua. Orduan, hemen ikusten du masti txukuna hoia da, haundituta. Zenbat urte dara matzate matx hauek hemen? Hauek 2013an daude landatuak, bai. Belexen, 10 urte. Hoixe. Eta zenbat matx mota dituzue? Baitugu 4 matx mota. Guk, hasieran hasi ginen 2013an landatu genituen 2 partzela, gero 15ean bertze partzela bat, eta 18an azkenekoa. Gure helburua zen 3 hektarea masti izatea. Eta 2018an landatu genituen 3 hektarea horiek. Eta 3 hektarea horietan baitugu 4 matx mota diferente. Badugu hau bezala Irulegin ibiltzen duten izkiriota handia eta txikia, gero Txakolinan ibiltzen duten Hondarribi xuri eta Rieslin pixka. Baina masti hori non zeratu zenuten, oin bilduta ukingo dute, ez? Egiesa, bai, hori da, estrategikoki joan ginen mastik zeuden bezala ikusteko, ez? Beraien momentu puriko hortan. Oain ja ardoa iten nengo hier. Galdetu zenien egiten duten? Bai, guztua, egatzen ez. Han Durangoko honek aretxola da, honek hori matxan ardikin egiten dute hau ez, hainbat upategia ari dira egiten hori jantzun dut ez da izen batek. Egin dutela, azken aldi, ja juntzinetan kendute izango dituzten. Ja abuztu hasi bukaeran ero, matza heltzeko egiten dute inguruan dauzkan ostoak berez lehen kendu egiten ziren banan. Eta hori gaur egun egiten dute hartaldea sartu, karo, masti txikik izaten dien Euskal Herrien dauzkagunak, orduan hartaldea, eta ardik jaten dute oraindik matza ez dago helduta. Eta inguruko osto jaten dituzte, matzan ondokoak, eta uste dute garbi, eta hori bai ardik eta behar dituzu, ze matza heltzen hasten da, eta ez dela matza janik izute. Ez dut uste, olakorik iten denik. Eta ardi faltagatik baztanen. Horregatik, baztanen. Gero juntzinetan menua jaten holan, bastan sopa gero jaione. Beitu, egi esango izut. Elizondo inguruti pasa ginen, baina ez ginen aukera izan. Iepa! Baina, bueno. Biletxe gehiago, Ja, ikuste uste batzuk inda euskadala. Nik uste gaurkoz, honekin nahikoa izango gula. Bestela, audioteknikariak holan itxen dira, berarrekin holan da. Gazta, Ion, altzatu nahi volumena nahi bazu, hemendik aurra gehiago ez da, hemen bukatu die, golpe guztik. Habengo, luze ingo, eta ez muz gatzen dena. Ados, hori indioiarra edo nola da, emea, o nola esaten zaio, ez? Indioioa. Indioioa. Suposatzen dut indioiarra, ze hori dana saltzen dut hemen indioiar moduan, baina indioiarra, oiarra. Eta hemen guko bestela oiarra jateko, ez dakit. Bueno, gauze da, azken finen ere bai, hemen beste, esan genezake jatorrizko hegazti horren barietate bat daukegula, ze jatorrizko hori Ipar Ameriketako basa indioiarra da, eta bueno, antza hemen edo gaur egun ekoizten dena eta merkaturatzen dena, pixkat etxekotu zen hartatik sortutako barietate bat da txikiagoa. Zergatik txikiagoa, bueno, labean sartu ahal izateko, ez? Zeren eta,
originalak esan genezake benetan handiak direla, handi bihurtzen direla, 30 kilo bitartekoak egin daitezkela, eta hemen merkaturatzeienak, 10 kilo bitartekoak egin Jientzen zatea. 30 kiloko indio iar bat hori labera nola sartzen da. Hemen Txoin. kuadriakin arkumea teiten dugunean, arkumeak 10 kilo asko Bai. jota. Eta ja, elkartean egia esan, labe potentea euskegula, baina etxekora pentsezina. Ez, nola ingo luke 30 kiloko indio iar batek? Ez daki, kasu ez zer den, oain egu berritan edo ohikoa izaten dela, hainbat eta hainbat indio jarrerre edo ikustea. Eta kasu hontan, Ingalaterran edo bazen ohitura bat, lehendik edo antzara itxekoa. Antzara, egu berritan antzara kozinatzen Indio jarra zen. beharrean? Hori da, Aha. eta gero, indio jarra iritsi batzen iritsi, tronu gabetu intzun antzara. Bai, baina, hemen ez dakitu itxura dikogun, ez? Hori gehiago da, ez? Kasu hontan ez, Itsasoan horregatik bestaldetik. bai, itsasoan bestalden da, eta badauke bere zentzu ere, zeren eta ekoizteko edo, oso ekonomikoa delako, eta paparrak edo petxuga kasu hontan asko ematen dulako, eta benetan preziatu delako. Bai. Gure ingurun ere gehiena kontsumitzen dena, nik uste dela azpizun alde batetik eta petxuga edo paparra bestetik. Paparra. Ez gero iztarra eta olakoa, gixatu iteko, edo erabiltza da, baina ez da Ez daukago horren besteko itxura. kozinatze hoi, hola plantxan buelta eta buelta den hoi, gehiago estimatzea. Nik gixauan egia esan, iztarra gixauan, oso goxua geratzen da, eta samurra, azkar egiten den errezeta bada, eta oso goxua geratzen da. Iztarra hartu, eskatu zurrak eta kentzeko, eta gero gixau bat izango basan moduan, eta oso goxua geratzen da. Nik gomendatzen dizuete probatzea etxian. Nahi izan eskero, eta bestela, guk, auguratzen kateniko enpresa handi hortan egon itzenean lanean, iten genduna, denbora sartu behar genion. Lehenengo bagen usan labe handi horiek direnan mistoak lurruna eta beroa eta gaza, urrena bigundu egiten gendu, negoziten gendu, nia esan dezagun lurrunarekin, denbora luzez, eta gero bukaeran kipula erregozia botaten genion, eta ja gorritu egiten gendu. Eta oso goxua, jendeak asko oso ondo jaten zuten. Gustatzen zitzaien, da oso goxua zegoela esaten ziguten. Hortxe daugakoa eta koska denbora luzea, eta denbora luzea izan da ere gure adiskideek, beren mahastiei eman diena, 8 urte kasu honetan, eta hor dihardute, eta, ikustatzen zuek ere. Matxak garatzeko, heltzeko, ze temperatura behar ditu, ze baldintza behar ditu? Azkenean hemen baztanen gauden tokian gaudenez behar duguna da partzelak ongi aukeratu, hori da erraz importantea. Orden, ez genuen lurrik, orduan horrek aukera mantzigun bilatzeko partzela egokiak eta gero nagusiekin akordioak lortzeko alokairurako. Orduen horre importantea da partzela saneatuak izatea, ez pilatzea ura partzeletan, malda pixka bat izatea eskorrentia hori favorezitzeko edo, gero ongi aireatuak eta saneatuak. Hemen normalean dagoen ezetasunakin, xartaxakin izaten dugu arazo gehien, emildioakin, eta orden importantea dena da partzelak ongi aireztatuak egotea. Eta gero, belarraren kudeaketa, eta ikusten duzen bezala, okoak eta ongi aireztatuak egotea. Oko bilketa, oain matx bilketa, oain buru belarria izate, ez da? Bai. Eskuz, banan-banan. Bai, guk matx bilketa izaten da, irailaren bukaera urriaren hasieran, hori da sasoi betea, orduan hor, variedaden arabera, azten gara, egun diferentetan egiten ditugu variedade diferenteak. Orduan, eskuz egiten dugu bilketa, familia eta lagun eta hurbileko esker, hor auzolana egiten dugu, eta eskuz biltzen ditugu matxokoak, horiek kajetan sartu eta zuzenean bodegara eraman. Gu ere honekin zuzenean bodegara goaz. Earrak parajek, Ikusgarria. Benetan, eta hemen bertan daukagula, Eta bertan, egia esan, herrie da ikusgarri. Bertan dauden etxek, jauregik, aukera baldin baduzue, bisitan joan. Bai, horre batzuk, indio jarran herrin diru batzuk egindakoak egongo di, Ez? Hortik egindakoak. Gu jarraitu dugu hemen olako gure txoixoak egiten, tamaina ezberdinetakoak, hartzan historia ipuina bezala, Aitxa, ama, ez da izan, Alex, Alberto, Jaio Neine, zigor, txiginean etzako.
Bai, hau txikigoa da, baina, bueno, tira. Bai. Ekin. Vale. Bueno, esan dakoa, berotzen daukagu. Honekin, hau, pausu hau, ez paukazue gailu bat, erolan gorritzeko, berdin da. Hau da, azkenean pixkat estetikoa. Eta egia da, ez dala berdina txuri-txuria, ero hemen pixkat gorritzea. Olio pixkat barruan eman diogunez, teorian hemen gorritzen dugunean, beroan golpe fuerte bat eman da, gorritu ingo dugu. Baina ez paukazue, hartu, labeko erretilu batean sartu, hori bai, 3-4 minutu 200 gradutara sartu, eta gero, atera ingo ditugu, aluminio papera kendu, eta berriro labera sartuko ditugu bukatzen. Da horbe kolore pixkat hartuko digu. Baina lehenengo pausu hau, alba duzu etxean egin, ondo. Eta ezin baduzu egin, ez zibili erotzen. Uste duzu? Entzuten da joan, hor bizia dago. Indio jarrak, Obelisek esango luke modu, glu, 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 zuko irakurri txosu hori, ipuin hori Asteriz Ameriketan, glu, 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 guk izan genituen, baserrian indio jarrak, eta niko gaiztua dira, Bueno, nik esango nuke gaiztoa baino gehiago, pixkat sensibleak edo badiela, sentikorrak. Bai, hori ez da gizu, nerabek eta etxian badauzkat olakoak niko. Bi. Nere etxian. Dauzkat bi olakoak eta beste bi, indio jarran adinekoak. Hola esaten da, ez? Ez da hola esaten. Ez zehazki, kasu hontan mailegu bada. Ez da esaten, indio jarraren adinean daukat alaba edo semea edo ez gehiago izaten da, hoi kriston pavoakin dau. Eta kasu hontan maileguan ondo da datorren la edad del pavotik. Eta bai, badauki antzekotasun bat, egia esan edo bilatzen da, hori da. Ze politzen da. Oso. Eta garraztasuna? Iefa, garra. Garra. Bueno, segi. Edad del pavokin. Bai, antzekotasun hori, gutxi gora bera, lehenengo eta behin, indio jarrak edo pavoak bai izaten diela oso sentikorrak, argiarekiko, soinuekiko edo zaratarekiko gehien bat, eta klimarekiko, ez? Hauen aurrean, beraien erantzuteko era edo da, pixkat, desproportzionatua edo garraxien bidez, eta holako portaera muturrekoak esan genezake, eta kasu hontan ere, nerabe zaroan edo hori ematen da, edo denok pasa gara hortik. Izan dugu, holako zea bat. Ni oso txintxoa. Ez du santu, noski, nola ez. Baina, bueno, nerabe zaroa, bai, hor izaten da holako hormona aldaketa bat, portaera aldakorrak, lotxagorritzek ez, ze ohikoa den, adibidez, sexun inguruko zeo zaitu eta bapaten nerabe hori gorria. Gorritasun hori ere, indio jarrek edo pavoak izaten dute, eta kasu honetan, buru gainen izaten duen apendize hortan, orduan, antzekotasunek lotuta, hortik dator esamolde hori erderazkoa kasu honetan. Baina, bueno. Denok pasa gara, eta gaina gaurko erronka ere, hortik doa, ez? Bida, lotuko ditu, indio jarra, nerabea eta ardoa, kasu honetan. A ber. Erronka potzoloa da kasu honetan. Kombinaketa, lehenengo eta behin, esan dugu, hori ez, antzekotasun hori, nerabe zaroan edo ematen dena, eta indio jarran, izaera edo nortasun hori edo lotuta. Nerabe zaroa, edo nerabea edo pubertadea esaten dena, etapa bat da. Etapa bat da non haurtzarotik heldutasunerako bide hori den, eta ez da ez bat eta ez bestea. Askotan aur bezala tratatzen ditu oandik, beraiek handi izan nahi dute, heldu izan nahi dute, baina ez dira bat eta ez beste. Orduan, etapa hortan esan izan diliteke edo esaten da belaunaldin arteko gatazkaik handina ematen dela. Hau da, ez hitzai edo gurason arten eta oaindik ume den, baino heldu izateko bidea den hortan. Eta ardoak ere badu olako prozedura edo etapa hori kasu honetan bi izaten ditu, bi zartze momentu, bat kupelen eta bestea botilean. 200 gradutara jaione, bai, 3 minutu, bale? 3 denbora sartuko diot. Orduan, ez dakit, erronka hortan izango litzeke matxa zuku iten denetik, haurtzaroa izan litzeke kasu hontan, kupelen da honen edo nerabea eta botilan da honen heldutasuna. Baina hori bai, erdikoan nerabezaroa eta kupeleko momentu hori, ikus dezagun nola iten duten, baztango xurien.
Ana behin matxa ekarrita upategira, bueno, prozesua gutxi gora bera azalduko zen iguke 2 hiru hitzetan. Bai, hoxe guk matxa ekartzen dugu lehen ikusi dituzuen kutxa horietan, prentsatu egiten dugu matxoi eta zuku hori sartzen dugu kupel hauetan, inoxidablezko kupel hauetan. Eta hor, guk ardo naturala egiten dugu, saiatzen gara dodegan alik eta interbentzio gutiena egiten, uste dugu ardoa mastian egiten dela, orduan bere lebadura propioekin egiten du fermentazioa. Eta hor uzten dugu fermentatu arte, eta gero bere lia horietan egoten da hilabete batzuk. Bigarren fermentazio bat malolaktikoa ere egiten du udaberri aldera, eta gero botillaratzen dugu, oraintxe gara botillaratzen iazko uzta. Ia urte bat egiten du bodegan. Eta orain arte ibilbidea edo ardoa garatzeko inoxidablezko edo erdoilgaitzez, kupel erdoilgaitzetan zenoen bide berri bati ekin diozue. Bai, 2008ko guztan froga bezala egin genuen egurrezko kupelean, aritzezko kupelean. Orduen horra aurten 2 ardo mota aterako ditugu, biek izanen dire baztango xurie, baina orai arteko baztango xurie kiribili izena jarri diogu, eta egurrezko kupelean ondutako horri betarte izena. Eta orduan, momentua izan da ere etiketai eta botillari bertze buelta bat emateko eta itxura berriakin agertzeko. Bueno, edo ze irrifarra, Lehenengo botilla hori eskutan izatea, sentsazio edo olako sentimentu berezi bat izango zen, jada 2 botilla eskutan izan da zure. Bai, erran pozgarria da, azkenean prozesu luze baten emaitza da, eta hoxe, poza, eta rotasun puntu bat igual ere, baina bai, poztasun handia da. Azkenean bide luze baten emaitza ikustea, pozgarria da. Nik ere emaitza hori eskuetan ikusiko nuke joango gara, botillatxak eskuetan hartzera. Bideoa ikusi bitartean, denbora jun zaigu, 3 minutuak, eta hau ikustezu nola bilduta mantentzen dien. Orduan oin, kendu ingo diogu aluminio papera, eta ingo zaiguna da, kontuan dizibilita. Labean berrio sartuko dugu, eta nik uste beste 10 bat minutuan ero egin dagoengo dela, Niko azkenean ikusi ze fin moztu dugun, barren betegarria kozinauta dago, eta nik beti bakizu labean sartzen dudanean zerbait likidoa botatzea gustatzen zait. Orduan, kasu honetan, ardo txuri daukagu, ze jaionek zerbait ekarri zigun handik, eta kozinatzeko, ni beti esaten dudana, kozinatzeko erabili behar da, edateko erabiliko zendun, ardo berdina, ze hor beti esaten da. Kozinatzeko ardo txarra! Ardo txarra zertakoz. Eta gaur egun ardo txarra egia esan, ez da itiken dan. Gutxi. Zorionez? Gure ingurun bentsatez. Ez. Hortik aparte ez dakigu, baina gero kozinatzeko ere ardo hori erabiltzea aukera bada, ozkaiun ez ozpintzeko edo ozkaiutik kanpo ardo hori erabiliko ez deuna edo kontsumituko ez deun hori ez ozpintzeko. Beste batzuk, sistema bat aratago eramanez, izozteko, olako baliabide bat edo atera du, bai, ardoa izoztea. Hobeto eran. Ni zurekin bat naho, baina demagun, etxe baten ez dela ohikoa ardoa eratea, eta kasu berezi baten, bazkari bat delako edo, sartu dela ardo botillatxo bat, eta izugarri pile sobratu dela. Zerri nolakotan, hauen gomendioz edo aukera da, olako izozteko kubotxotan edo dosifikatu, izozgaiun sartu eta gero beharrala ateratzea. Nik aukeran, espazaigu gustatzen olan, espagara eratekoak eta olan, kozinatzeko erabile. Oskailuan egun batzuk irauten, baina oskailuan. Hilabetetxoa ere esango nuke. Errezasko, eta hilabete baino lehena ere heliko dut, bestela, edo zer, oiaskua, arraia, erolan... Albondiga batzu, saltza... Saltzak egiteko, labean erreta egiteko... Oso goxua eratzen da, eta bitu, oitxura daukagula normalean... Udareak egiten ditugunean ardo saltzan, beti ardo gorriakin egiten da. Ardo zuriakin ere oso goxua eratzen dira. Eta roskilla batzuk? Eta roskilla, aukerak milaka. Bai, bota, inoiz ez. Eta aldala, ardo honakin kozinatu mesedez. Lagun, patata gutxi falta zaie, anakardoa frigituko ditut. Anakardoa frigitzeko kilore olio erabili, bale? Orduan, olio txorrota jarriko dut, hauei hartu,
Eta ingo ditugula frigitu. Horrezaten da, anakardo frigituak eta estiela oso osasuntsuak, baina egia da frigituak saltzen dituzten egiten dituzte. Frigitu, ostu eta gero geruza bat olioan itxasten diote, hor gatza itxasteko. Orduan, horiek, etxean gordinak hartu eta frigitzea, ez da kostatzen ez. Hori da, ez da aukera bat. Eta gero, atarako ditugu, paper gainean jarriko ditugu, eta listo. Bikain. A ber, papera. Bida, zu kasu honetan olioa zartagira botatzeko garaien litroko olio botila erabili dezu ez, eta hori oso barneratuta daukegu edo, bidoiak badaude, baina orokorrean litroko olio botilak izatei. Ardoaren kasun 750 mililitrokoak izan hori die. Garai baten egie da, bodegoietan edo ardotekatan, bidoiak betetzeko aukera zeola eta sistema hori erabiltze zela. Baina, gaur egun gehiago da saltokitara joan eta, horko erakusleio guzti hortan botila guztik orokorren neurri berdinekoak dira. 750. 750, baina bai aldakizu hau nundik datorren. Bota. Zergatik? Zergatik? Gutxi gora bera teoria bat dao eta onartuena kasu hontan, eta da Erdiaroko Europan nazioarteko merkaturako erabiltzen zen neurri orokortu bat zion galoi ingelesa esaten dena. Galoi ingelesa hau, ia 4 litrotako neurri bat zen, eta bertatik zehaztu zuen eramangarrina izateko neurririk unena edo, eta biltzeko edo, honena zela, honen bostena, hau da, galoi ingelesa zati bost, eta neurri hori zen, edo da, 750 mililitro, horti dator, bai. Hor, join gogoratu naiz, Remenetxekoak izan ziren hemen, sommeliera eta karri zuen kopa bat, eta kopa hortan sartzen zen, botella bat, baino gehiago. Eta berez ikusten zen duen kopa, eta esan, ikusten zen pixkata handia zala, baina ez zen ikusten nolan esageratu, ez? Bera botella, eta hemen zenbat uste sartzen dela, litro erdi, gaina iruditzen zitzaren, hasta que ez, litro bat. Osoa, litroa. Eta da, horrek egiten du, hartu botilla oso ardoana, plan, ustu kopan, eta oraindik honen beste sobra. Noski. Medikura jute zanen da, ez, ardo kopa bat egunean. Taka, botella. Itxoin, ardo kopa bat, kasu hortan, hortarako neurtuta zeo, baina badakizu edo ikusiko zen ituzten botilla hondigoak ere, ez da, kasu honetan, 750 mililitroin baliokide gista doaz botila guzik eta bakoitzak bere izena dauke, neurri bakoitzak bere izena dauke. Orduan, lehenengo eta behin, magnum neurria litro terdi da. 750 biderdi. Jeroboam 3 litro. Rehoboam 4 litro terdi, denak baliokidek di, Matusalem 6 litro. Salmanazar 9 litroko ardo botila kasu honetan. Baltazar 12 litro. Nabukodonsor 15 litro, Salomon 18 litro, Primart 27 litro, eta Melchor 30 litro. Hemeko horiek ez ikusten, hemen asko jota, eta gaina denei magnuna deitzen zaie, nik haundina jota 5 litroko ikusi dut. Eta gaina esaten dut, zer da hori? 5 litroko magnuna. Kasu honetan, eta ez da 5 litro zehaz, Rehoboam izango litzek. Eta gero jate betxe batzuten eukitzen duela olako eskaintza bat Benjamin. Hauek die zati lau gutxi gora bera. Izango litzeke 750 mililitroik zati lau eta ibiltzeie 180, 200 mililitro inguru hortan. Baina, jakizuen horti datorrela gutxi gora bera. Ni jaione denbora pixkat eskatu behar dizut, ero beste bideo bat badukazu? Bai, horta da. Kasu honetan zergatik, bai. Itxaban, hemen ingo duena da, oin ikusten dugun bitartean, azken bideoa, patata zuritu. Birrindu eta gero kurriarekin eta oliba olioarekin onduko ditugu. Hauek, atearen goitugu, lehortzera, ero olioa gehiagizkoa kentzera, eta indio jarra aterako dugu eta saltza prestatuko dugu. Orduan, oin bideoa, hori da, eta bideo honetan ikusiko duzue, esan dakoa, botilara hartzea eta zer nolako zahartze puntu hori ematen zaion, edo gontze puntu ematen zaion, baztango xuriari. Hartu dio trukoa,
Baztango xurien, azkeneko pausu hori, azkenekoa zein da, dastaketa ez da. Hoxe. Bueno, eta hemen ikusiko duzuen bezala, ekologikoan, hau zuen apustu handitako bat izan da, ez da? Ba, egu, eguntan hasi ginenean, hasieratik argi genuen zerbait egitekotan ekologikoan eginen genuela, eta hori izan zen gure apustua, bai mastian, modu ekologikoan lantzen ditugu mastiak, eta bai bodegan, alik eta interbentzio tikiena egiten ardoan. Eta gero salmenta puntuk, hemen baztan ingurun... Bai, gure salmenta puntuak izaten dira, hemen Bailarako denda txiki eta jatetxetan, Iruin herriko zenbait tokitan, gero bagaudere Baztango Zaporeak elkartean, da Baztango ekoizle txikien elkarte bat, eta horrere loteak, bertako produktuen loteak saltze ditugu, eta gero gu Bibardoak kooperatiban gaude, eta horrere Euskal Herriko ardogile ekologikoen elkartea da, eta horrek ere bertze salmenta puntu batzutara eramaten du ardoa. Bikain, eta gure ikuslentzako pixkat aholku gisa edo maridatzeko edo maridaje gisa, nola aholkatuko zenukezuk? Hau ardo idorra da, ez da ardo dultze, ardo idorra da, eta badu xamintasun puntuoi, Hondarribi xurik ematen dion xamintasun puntuoi, eta Kantauri xuri aldean egoteak ematen dion xamintasun puntuoi, eta hoxe, hor dago, Irulegi eta Txakolinaren artean gaudegu baztan, eta ardoa ere bien arteko bardo berezi bat da. Orduen, aperitiborako, arrainakin jateko, konpainia honean edozein momentuan edateko. Edo postre goxo bat iteko zergatik, ez? Hoi da. Eskerrik asko, Ana. Zuei bisitagatik, nahi duzen arte. Bikaina. Iepala. Bueno, upategitik huertan, hemen gaude txorienen, kozinatzeko prest. Indio jarra inda daukagu, orduan oin, eta patata purea berrinduta, aguakatea laukitxotan gustuko dira zu? Laukitxotan. Orduan, ningo duna da indio jarra. Ateako du hemendik, bat, bi, hemen lagun batzuen dako bada hau, kontutan izan, honen aurretik zerbait jango genuela, orduan, badaukagu. Eta esan dakoa, zutan jarri eta botako dugu laranja patxarra, etxean daukazue edozein patxar, nahi duzuena, larainana ondo geratzen da, ardo zuria, eta hau lurruntzen utziko dugu hemen pixka. Gero, pomelo saltza, eta utziko dugu lurruntzen. Azkar aldera iteko, utzi da gero pixkate laranja, pomeloa bota da gero, harto almidoi batekin loditzea badaukagu. Nahi izan zuen. Baina lehenengo hori bai, alkohola hemen, lurruntzen, Bai, bota. Zenekin ordu betez utzitare lurruntzen 100% edo gelditzen dela, ez dela guztiz lurruntzen? Guztiz ez da lurruntzen dena, bai, pixka geratzen da, baina, ez da asko geratzen. Bueno, hau, alde batetik. Eta orain, ingo duguna da, hau, zuri uste izu gero botatzeko. Gure pure berezia baiteko. Hortarako, kurria, koiarakada bat gutxi gora bera, eta honi, botalko genioke kurina, ero, olio bat. Hortarako urzante erabileko. Urzante, aparteko hautaketako olioa da. Orain, kalitate handiko olioa da. Kilometro 0 eta 100 Naparra. Urzante, Nafarroako kilometro 0 olibekin egindako kupax. Kupax esaten da, ez? Kupax bakarra da. Aparteko kombineketaren emaitza dotorea. Honela usain eta sopore orekatuko olioa berezi bat daukagu, gordinek, entzala batean, ero ogitxi gortu gainean jatekoa, eta goi mailatkoa eta bertakoa. Eta hau, zertako erabiliko du? Hau bustitzeko. Eta hemen ze botako dugu? Pomelo. Bota, dana, beldur gabe, oso ondo. Bueno, txorrota da honba botako diogu, Kontutan edizan, hemen, nahi izan eskero, esnegainaro erabiliko, esnegaina gurina ibili eskero, botako genioke, gutxora era, egun da bertamar ramo. Olioa ere, holan, txorrota da honba botako diogu, gatza noski, eta piper beltza. Eta hau, pomeloakin beharren naranjakin ere oso gozoa geratzen da. Azkenean, hor dago, agatea laranja erara, ez? Antzerako zerbait izango zara. Eta hori, nazten jungo gara, eta olio hau jungo da zurgatzen, eta pure hau, benetan, bitxia dela, eta oso gerosoa geratzen da. Esotiko puntu bat badauka hor.
Nafarroatik Indiara eramaten gaitu, Estatu Batuetako Ameriketatik pasata, Eta Jamaikatik pomelo. eta Jamaikatik. Ze, internazionala. Gaur, Plater honi letra, kantua edo koplak jartzeko behintzat, olako saiakera bat imarko genuke, ez? Jarriko zinen zu kantu honen jaiona. Kantuan ez dakit, baina, bueno, poesia edo oda bat honi, Plater honi zergatik, ez? Ausartu, igual bai. Baina, bueno, badakizue ardoari euskaraz idatzi izan zaiola? Bai. Bueno, kasu honetan gainera, olako bertxok edo koplak dauden hauek, mende batzuk baditue, ez dakite ezaguna duzuen edo izen hau, kasu honetan Aita Meager, Aita Meager Donostian jaio zen 1703an eta Florentzian hil zen 1772an. Tarte horretan, hainbat eta hainbat, honako poesia, kopla eta bertso idatzi zituen ardoaren inguruan. Tartean esateko adibidez, Ardo Zarraren kantak seikotan, ardoa edo ni naiz txit gauza goxoa, ardoari zortzikoa, eta abar. Eta hemen baten hartuko deu, ikusi dezakezuen honetan, honek mendeak ditu, hau altxorra da, eta kasu honetan, ardoari jarritako hitz neurtuak. Lehenengoa eta bukaerakoa irakurriko ditut. Bare, bota. Lehenengoa, ni naiz txit gauza gozoa eta pozkida osoa, beltza naiz eta zuria, iluna eta argia, indarra det eta garboa eta izena det ardoa. Zesakona, ze polilla. Baino bukaerakoa ere antzeko parezido, zuregatik Aita Meager. Ardoa eranik neurriz, behin hila pizten du berriz, baina bada hasitzen, belaunak limuritzen eta irakiten buruan ez da gauza honik orduan. Hori maitasuna, hor maitasuna ikusten. Badau erlazio dolako amodio, zaletasuna. Zaletasuna, guk hemen goraipatzen ditun bezala, bertakoa ona, bai ardoa, bai olioa eta garai hartan ere antzeko izango zen. Hemen ikusten duzu hau lurruntzen utzita, nola ja gorputza hasten dan, gatz pixka botako dio bertara. Zeu saiona. Eta, nola ez, piper beltz pixkat, buelta pare bat, eta muntatzen hasiko gara, plater bat, jaione, eta haundilla hartuko du. Borobila edo... Zein ikusten du? Plater kombinatuko platera. Venga. Orduan ningo duena hartu. Horrela xerratan moztuko du. Eta, hau. Txura erra, Hola nirekita, ikusteko betegarria. Gero, patata pure pixkat. Zema denbora marrazki hori garai batean askotan egiten gendun. Eta hemendik. Eta gero egia da, kombinazio hau hartu eta saltzarekin, gehi purearekin. Eta hemen anakardoan kurruskaria, aguakatearen gozotasune. Eta... Dastatuta zaude inoiz, platera hau? Dastatuta zaude inoiz? Bai. Dastatu izan duzu, bai? Bai, eta esaten dizut, holan jan behar dela, Nazita. Eta saltza. Ni pandereta lapurtzeko moduan hau. Urduri nau jaion, ikustezu, bitu. Tratratatan. Hau golan, eta listo, gure indioi arbetea pomelo saltzarekin, egin da izango genugun, mairagoaz. Gu ere ardoa bezala mejoratzen ari gara, zigorro zer. Horren dudaik ez dauko. Hori, eta norbaitek kontrakoa esaten badu da ardoz pindon bat izango da. Agian, baina hau ezin hobetu da, Hau da mundiala. Hau hobetuko duenik ez da. Berrezeta bat izan dugu zalakun?
Bai, nahieran. Oso ondo. Txorienen nahieran eta bertan izango duzu, zuek ere bai, Kombinazioa. Bikaina, oso no. Gustatu zaizu, bai? Bueno, errezeta pikain gehiago nahi badituzua, bihar, hemen izango da, txorienen zuen etxean, beti bezala, kontu eta errezeta berriekin. Bihar arte musu bat. Agur!